Nire aieta jaio zen dimen, Bizkarronen. Osak, hartan, bepartetxoen. Baserri zen izan esan duzu? Bizkarroenaga, Bizkerri, Bizkarroenaga baserri zen bera. Bai. Han jaio ziren, izin ziren, 6 nebarba. Badakizu izenak, zirena? Bai, Petra, Angela, Juan, gerraten baran zertu zana, Gregorio, Nicasio da Eugenio. Da gero, nire aieta bastante gazteri joan ziren, aperrioa ere, Galdakanora. Osea, ze arreba bat, Petra, ja, han bizi izan, da berak amarlez, hasia bezan lanak, osea... Arreba nausizek. Nausizek. Zer gaitik joan ziren dimatik? Bierra, diru, oso esatzeko, ze Bizkarronen esan egon nondik jan esateko esena. Da gero, joan da posadas begon zan. Aiketa ama Bizkarronen geritxu ziren? Bai. Eta beste nebarrebak... Baina joten ziren babestera, arekan han, Joten ziren eta Petran arreba nausizien etzien lota jatea bien, eta lanetia bien, metalurgian, sortzen ebilen industrietan lanetia bien anaiziak behintzete.